Kaixo ikusentzule eta ongi etorri Euskal Zitira. Dakizuen bezala Euskal Ziti Euskara bultzatzen duen programa da. Eta hortarako, Nafarroko hainbat lekutako pertsonak ekartzen ditugu Euskara nola ikusten duten eta Euskararen inguruan duten iritzia jakiteko. Gaurko hontan, Doneste beharrak dira bi gonbidatuak, eta alde batetik Nerea Matxinena lasaga daukagu. Bertzetik berriz, Unai Urroz Gelbentzu. Ongi etorria, atxaldeon. Atxaldeon, eskerrik asko. Atxaldeon, atxaldeon. Bueno, dakizuen bezala euskaraz hitz egitera eta euskararen inguruan hitz egitera etorri zarete, baina gustatuko zitzaigun lehenik eta behin zuetaz pixkat gehiago jakitea. Beraz, sarrera txiki bat bezala aurkezpen txiki bat egingo diguzu bakoitzak? Bueno, ni Nerea Matxinena naiz, Donestebekoa naiz, 25 urte ditut eta bueno, psikologia ikasten dut eta bueno, musika talde bat daukat, ba bueno, nere kapritxoak pagatzen joateko, eta bueno, bizia egiteko momentu zenbaten dit beraz, ba horrekin. Eta zure kasuan nahi? Ni, pues ere Donezteko naiz, 26 urte ditu, eta ni momentu honetan lan, bo, proiektu personal bat egiten, bo, saiatzen nahi naiz, anaiekin baten, eta gero ere aparte nik bertze bitalde bat ditu, eta anaiekin ere zerbait ere DJ, o, sasi DJ, o, ez da inolaran, eta bueno. Hola, momentun. Eta proiektu hori sekretua da edo kontatzen aldi guzu zerbait ere. Bueno, musikan ingurun dela, hori, gari batean ez, musikan ingurun. Ordu, vale. Ikusten denez biek ere musikariak eta musika mundukoak ez dela. Premio berdineko. Bueno, eta galdera motxo batzuk prestatu dituzuen dako, erantzuteko prestaudete? Bai. Zer nahiago duzue, mendia edo itsasoa? Hori, segun, momentu hon ze eskatzen diten, erren ez dutola bitako zein aukeratzeko. Biek badut ez xarma zuretako. Bai. Nere kasun, erran bardut itxasoa mendia eta itelakoz bat ere guztu. Mendia eta ere oso itxaso zalea. Igual erreka dola. Ez ere. Piztina hundizu da. Bai, piztina bai, hori bai. Eta urtaro bat aukeratzekotan zein aukeratuko zinuten? Udazkena. Zeba. Temperatura batik. Osea, ez du lakoz bero soberik ari eta ez du lakoz zotz soberik ari. Eta udaberria, basikamente, baztertzen dut alergian batik, ja. Hor dugun udazkenak ingelitiko zine. Bai. Zure kasuan? Nik udaberria. Zer udaberria? Ja, temperatura goitzen hasten dire, minostira inbertzeko, eta gero ze heldu den. Uda heldu da, eta hon betire. Eske, niri, adibidez, zure kasuan erraten zula udazkena niri depresioa da. Bizkatu. Bizkia doitzen zaizu. Ez dakit. Eta bidaiatzea gustatzen zaizuen? Zure honditzik ez. Egun pasak edo olakoak izatekotan. Bai, hori bai. Eta hori, ez dutela zertan joan barra hitz urruti ongi pasatzeko nire ustez. Kompainia hori nien baldin bat zade, edozen toki dago ongi. Orduan ez dut ikusten ez ez izan hori kanpora joateko zakit. Hemen inguren dira. Ez bizkot raro zentzu. Bueno, modak erizaten dira, ez hori moda dago bidaiatzia. Zuk moda segitzen duzu, gustatzen zaizu bidaiatzia? Bueno, bai, aukera delikan, bai. Nahiago dut. Hemen ingurun ere, minio, nahiago dut kanporate. Eta badago, la lekuren bat bereziki baduzula burutan hartu eta gustatuko zitzaizuna joatia eta ez duzu oraingoz aukerarik izan? Buah, hola, moain hola burutan. Claro, lehenun Italia, guen ja Italia dut. Egon ziren Italian. Teizan bat aliz ja egona, minio, bai, hola bain, ez dakit. Joan dela gutxire Irlandan egon dintzen, eta buah, bos egun horiek, o, iru egun gero lanien, zin buelta man. Depresi, ba. Minio, ba, bai, hola, aukeratzekotan joan nintzen gustora, pues, oain, jake lagun bat duten, pues, txinara, berari bisiteitera. Eta ja lehunak altzarete? Hori bai. Noiz bat. Eta noiz bat jatetxin batera iban ez gero, zer eskatuko zenuten? Hola, aukera eman ez gero nahi duzuen aukeratzeko, zer da hola plater bat gustetzen zaizuena kartan egotia? Ni haragia dagoen bitartin, konten. Orduan, haragi zalio zara? Bai, bai. Ta iziko haragia eta gustatzen zaizu edo hola, entrekot eta txuleta zalia gehiago? Dentik, dentik. Dentik apixko. Zure? Ja, bueno, txuleta eta baldin badago, posia. Obe, kixago, eh? Eta merkia baldin bada, hori gita, obe. Bero zala, igual, igual. Horren, zuri ere guztetan zu haragia eta albalin bada kalitatezkoa, ez? Aldeli, pues, baina, bertzena, haragia dagoen lekun. Irakurtzea guztetan zaizua? Bai, hori bai. Eta badago libururen bat ola bereziki maite duzuena edo markatu zatzuena
Zuen era bezarroan edo barruan. Ez zola bereziki, oza, nien gehiago naiz hartuta, bueno, mandiot orain kaina unitz ingles, arita ordu negoten ez nere gauzak lehitzen inglesez, pinon, ez, oza, markatze hori, ez, gustatzen zait, entretenitze batik, ez. Bueno, adibidez, bai badagola bat, igual, el niño de, con el pijama de rayas horrek bai ukitu zehala bastante, eta nik uste dela liburu bakarra bukatu dutenak indegarritez, minio bestela hori. Eta novela gustatzen zaizkizu, humorezko ipuinak, Ez ze dakit, irakurtzen igual duzu? gehiago sartzen naiz drama eta olako gauzetan. Ez dakit, drama maitasunezko historik eta olako gauzetari kaina Horiek ematen jat. gustatzen Bai, zaizkizua. bai. Zure kasuan? Gutxi. Gutxi irakurtzen duzu? Bai. Komunian igual. Ba, gutxi gutxi leitzen dut bai. Bertza afizio batzuk agian, ez? Aizago ikusten dizut pelikulan badola, minio. Eta pelikula zalia bazara? Bai. Badago pelikula berexin bat ola maite duzuna bereziki? Boa, hola guain aukeratzeko hainbertze bat jut burun. Fuh, enuke jakingo bat. Akzio pixko bat, minio trama baduna. Hola baldin bada, engantzatzen dit segitu. Eta baduzo ditura zinera joateko, etxean ikusten dituzu pelikulak? Boa, itxin hau nintz. Eta zinera, pues, aiatu behar naiz joaten, pues, el día del espectador, donela zaten da batzen. Bai, hola, egunin dagoen preziota, pues, bai. Zut zinera joateko ditura baduzu? Bai, bueno, udalde hortan eta ez gara sobera joaten, minon, ja, guain, udazkena negu aldi honetan, ja, azten gara pixkot planak egiten zinera joateko eta... Eta badago pelikulan bat bere xiki gustatu zaizuna? Edo serie ere bat. Jo, hau nitz binon, pues, eske guaino la bote pronto, pues ez dakit errateko bakarren bat. Zuri ere akziozko pelikula, eta maikasunezko gusen zaitzkizu gehiago. Ez dakit, niri igual zentzu horretan hasta de terror, edo la gustatzen zaitzkit bastante. Beldurrezko guai. Bai, beldurrezko guai. Binon, ez da bidez, akziozko eta, a ber, kusi behar baldin badire konpainin gatik, pues kusten dire. Bino, ez dela goz bat bereziki gustatzen zaitzen, hori da. Bueno, musikariak izan tabiek, orain itaztaiago izan eda agian galdera hau, baina baduzte talden bat bereziki inspirazio gisa ibili duzuena edo bereziki maite duzuena? Inspirazio gisa, igual bakarrik ere ez. Osa, azkenin, bueno, oarkabin adibidez daukiguna da berbena talde bat, orduan azkenin badituzuna da, pues, mila autoren eta, vamos, popurri bat aitza handia, orduan bat hartzeko ez dago, da pixkot dena orokorrin eta gero pues, bakotxak ematen dela bere gusto pertsonala edo kantatzeko manera pertsonala, jotzeko manera pertsonala edo inola bat, ez, hau nitz, haitz hau nitz. Eta kantun bat gustora jotzen duzuna oarkabekin? Eske badira unitz amaia, badira hitz honitz, oza, badire batzuk ja, egiarran, pues ja, igual, aspertu nautenak pixkotze, azkenin, sei, zazpi urte zola, Berdina. Era bat, jotzen kanta hori, pues, bueno, bai, aietzen dela pixko bat, pues, en plan de, kanta hori astak nago, espertua. Binon, pues igual berrik dire gehiago hartzen duzunak gustorago bezala doze, azkenin da, pues, el aire fresko, ez? Osa, dibidez, nik, hasi eran, mira, temporada hasi eran, untzan lasai, lasai jotzen un, super gustora, eta aietu apuntau, pues, igual, ja, espertu nagoena pixkot, ze, ja, hanbertze jo, Nekatzen da zure, Nekatzen da, baina ja, pues, ikusten dut nire repertorio eta mos da, kasi denak aspertu nautela eta... Azkenean ofizio bai. Gero hori kartzen du, ez? Hain bai. Nertze plazetan bai. Ibili ondote. Hombre, gero gustora jotzen zu jendingatik, osea, ez kanta enzi, sino jendingatik baden ambientingatik edo... Bai, eskertzen den kanta engatik, ez? Hori da, hori da. Baina kotxean zer entzuten duzu zu, nerea? Osarraten badizut egia ez dut patzen musik. Ez dut patzen, porque bukatu dut, ja, pixko, osea, azken ingo goten gara petaka batekin ementan eretzako, ja, osea, da, como que sortzen nahi nezela, orduan. Isiltasuna eskertzen bai, da, eh? Bai, sinceramente. Osea, nire taldeko kadidez, badakit segitzen dutela musika patzen, tapatzen dutela mila gauza, eta bi horrekin joaten manez kotxin, gustara eta igual kantatzen. Binonerin, Isiltasuna. Isilik. Zure kasuan talde pare bat batuzula aipatu duzu, zeintzuk dire talde horiek? Pleura eta kurkuma. Eta estilua berbena da edo bertze estilo batzuk jotzen dituzue? Ez. Hola, rock estilorago kurkuma adibidez, ritmo motelak, bino nahiko gogorrak, stoner, erraten deitzen diote stoner. Nik enun izautu oain hasi naizen arte talde honekin, estilo hori nola zen, eta gero pleurakin, pues, ritmo azkarrago, eta bai, harinegoa. Entzuteko? Bai. Eta ze talde da zuretako beresi edo, ze musika entzuten zuzuk, kotxean edo kantatu dutxan?
Ba, kantatu, pues desafinatzen ez dutena. Ez, pues, ba, kotxin ta, inbertze estilo, segun nola nagon, do ze nahi duten haitxu, pues, pasatzen nahi zeskati rockera, metal, banda sonoras, es que igual zait. Bai, bai, un haien USB-a da amplia gara. Bai, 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 Eta beste aipatu duzuela, imaginatzen dut ezagutu dituzuela kontzertu jotzen ere milaka besta, zuek ere bestan ibili zintzateleko onditzetan. Badago bestan bat bereziki maite duzuena edo urteko egun berezie dela zuretako, zuendako? Nerigak soratu behar du pixko kontradiktorio ze azkenin malerrekakoa zantaratia bastandarren diltzarra dela iruditzen zaitela besta bat, aiz polita, osea, bai, niretzako uste dut urtin zehar baden bestarik politienetako, osea, hola, juntatzia herri guztiak eta pues, bakotxak matia bere karroza, paratzia bere denbora, bere gustua, bere dena eta ateitzia eta kriston besta politia armatzia denakin, eta gainera euskal folklorin ingurun iruditzen zait brutala. Hor duzu, bazandarren biltzara aukeratuko zinuen, ez? Bai. Zure kasuan? Ba, nire kasuan, kuadrilla gehiena juntatzen garen egunen bat, pues, omniztan, Ezkeneko urteetan zan da San Ferminetako seia, gozaltzera eta eta gidein kuarrila osuen, minua kasio estudia juntatzen gara eta ambiente hori niri guztuen zita hau nahiz, do nezteko beste lemizko guni nire hau niztan bazkaltzera Oso bai, gehien bat hori, juntatzen garelako hau nintz. Eta zuen kasuen, don Estebekoak izan eta ala ere ohitura izanen duzu Iruñara joateko San Ferminetan, ez? Seian bederen, edo lesakara joate zarete. Bai, pues azkeneko bi urteetan lesak ez du zapature. Badago ez ohitura hola bastan dite malerrekatik Iruñara joateko. Bai, ez dakit den handigoa edo ez dakit. Azkeneko bi urteetan nahi joan, pues justo seia hortzilekin tokatu da, eta lehen urtin, bueno, urten erranai larun batakin, Orduan, pues, lesakara azte burun, do bertzen azen ez joaten. Orduan, bi urte hauetan ezin izatu joan. Imaginatze dut errango diazuela ez zuzula sekula erraten, baino baldu ze burutan hola gehiur txikiren bat bota duzuena sekula gurasoei, engainatzeko, lagunei, badokizue, hola, gezurren bat hola hemen kontatzeko Denako. Modukua. Ez, kontatzeko moduku, a ber, eski hortako dire gezurra. Azkaren gezurren dira gezurra, gehiak elizun zara zuretzako, bineo, nik uste du gezur, a ber, gezur piadosu, erraten dena, oietik, alora, gezur potoluk, ez. Oie, piadosu bat gota duzu, Aitza honi. Eta bate bat ez ez hemen guri kontatzeko modukua. Ez bat erre gogotzen, eske... Elefe. ez, a ber, ez tar ez dira honit bineon... Jode, egun edo lokotasunin beti... Aietzen ez berando, guantxe abiki naiz, ez zara abiki. Eben dikortzi nutu da. Guainika nahi naiz, zintalabio sakin bueltaka. Osa, horako ez horrek aitza honit. Osa, aitza honit. Zure kasuan, Unai? Hola, pues... Amarita baten bat errana? Ba, guainola burutan, ez dakit. Mino, bueno, beti izaten da erratu nuna nerea. Egun nehun zehar baten bat, hola... Ezki ez gelditzen ba, gati, hola, joder, erantzuna beda. Oain ba noia eta hori, pues, guain ba, etzara aldatu egin, eta... Pues ez nuie puntual, pues, ja, pues, bot, ate bako dut eskursa bat ez gelditzen gati gaizki. Osa, hola, ba. Kuk igual, bai, bineo. Ez, hola, importantzia handiko gezurrikan, ja. Eta bauze etorkizunera begira ametxen bat ola bereziki bueltak ebiltzen zaizuena buruen azken aldien? Edo duela urte batzuk? Ni beti izan dut nire ilusioa konpaginatu alizateko nire lana musikak egin bineo badakit hori zaila dela. Zaila doa hitz inbiablia, osea ez dut ikusten bat ere erauten alduten nik hori. Bineo, bueno, ametxa bezala, bai, hori, bi gauzak egin alizatea, azkenin beti nahi izan dut psikologa izan, eta beti nahi izan dut musikari izan, orduan hor lehia ez, zertara izan, eta azkenin pues, egia da musika oso mundu entre komillas lotua dela. Erra nahi, aste buruk ez, olako... Eta gaua honditz ez? Gaua. Zuen kasuan berbenak inta? Orduan nik usten dut nahiko zail. Bina, bueno, ametxu ezala hori. Eta zuk nahi? Bai, hori konpartitzen dugu. Zukera ametxu herri gauzun. Ba, musikok zanta azkenen, nire ustez hori dela musiko guzin ametsa. Ametsa. Musikaz bizi alizatia. Naiz eta lotu izan, pues batxulako bere momento politak. Bai. Hor jotzen, plazak usi betia, do...
edo zuen Gero, arteko hori girua da, dena. azkenin familia bat bihurtzen da, ba, lau urte Bai. egon du ginen elkarrekin, eta hori ere, pues, nabaitzen da. Zuen gozien harkaben. Hori da. Ba, eta utzi nuli kanpoz nabaitu zen adibidez, nire erratu nono. Utsune bat. Ba, ba, hombre, deskantzua, biharren ulako, minio, bai nabaitzen zu. Ez gazkenin bihurtzen da nik uste zure esentzako parte bat, eta hitz importantia, orduan, ostras, hori galtzen den egunin ze. Ba. Bai, ba, duiz zure esentzian puska batera gai hor gelditzen dela. Hortaz, igual, da, nahi du, nahiko ginola metxe hori izatea. Zure esentzia beti hor egoteko. Baina musikarien bizitza ere ez da munduko bizitza irregularrena errango dugu eta batu gora berak, ez? Arras irregularra, osea, azkenean zugo dakizun ez diren zure temporada alta, ez diren bajak. Ez duzu urte guztian ganantza berdina izan bar, ez da kontzertu kantitate berdina badakizu azkenin udan, gehi emate manen diozula, bino pues bueno, gaituko dela horra bendua, urtarri, otxaia eta bai, pues, bakarren bat suelto edo, ateko da, seguro, bino ez lengo martxe berdina. Ta gero aietuko da batean uztaila guztu eta zarentu zu hor 5 segun segidor atentzu lala. Lanera. Sorry. Bino bai. Bueno, Doneste bekoak zarete biek, jaiotzez, ez banago oker. Eta euskaraz jaio eta euskara duzue ama hizkuntza ez dela, bien kasuan. Bai. Nola bizi duzue edo nola jasotzen duten zuek euskara? Hau da, txikitatik inguruan euskara bizitu duzue etxean, kalian, eskolan, nola izan da zuen esperientzia? Itxin betitik. Euskaraz, azkenean bai atxan aldetik eta bai aman aldetik, atxa oizkoa, ama osunbilekoa, pues, denak euskaraz. Eta gero, pues, lagunak eta txikitatik eskolan ere bai, beti, betitik euskara, orduan. Bai, orduan beti hurbilean bai, edutu bai, duzu, bai, ez? Bai, bai, bai. Eta nire kasu berdin, azkenin ama txalarkoa, atxa urrozkoa, eta biek ere euskaldunak, orduan, bueno, pues itxetik antxikitatik egin dugu euskaraz, gero ere bai bere duan egon gara orduan azkenin euskaraz ikasi genuen eskolin eta dena, dena bai. Done, Ezebeko eskolan de eredua bakarrik dago edo badaude bertze eredu batzuk ere bai? Ez, daude beste ereduak ere bai. Badira, bai. Daude erderazko ereduare bai, zer, nik ere bai. Ereduri buruz zuti baino bai. Oain espadaldatu igual ingleseko eredun bada, sartu bada, oain ja espaldi atzen du eskoloko gara. Baina zu ezin jau detenean gehienek euskeraz ikasten zuten, ez? Bai, bai. Gutxi ziren erdera. Aiz gutxi. Aiz gutxi. Eta erderara apuntatzen ziren horiek, zeintzuk izaten ziren arrazoiak normalian? Nik uste dut normalen zirela atzerritarrak eta ezakitela, ez zutela ama hizkuntza euskara, orduan, pues nik uste dut sartzen zirela erderako ereduan euskarako asignaturarekin hori ikasten joateko, minio ez golpin hori ez dakit horretan murgiltzeko azken, ez baldin bakizu hizkuntza bat ezin duzu ikasi, erran nahi euskarazko materia hori, orduan nik uste dut beldur horrekin, eta bertze gisa, pues ez dakitzen gatik, suposatzen igual gurasoak ere euskaldunak ez ziren, eske ez dakit. Hau ja. Baina harron pertsona gutxi izanen ziren, ez? Azkenean. Bai, aitz gutxi, nik uste dut gutxi. Bai, bai. Zuek etxen euskara jaso duzu eta familia euskaldunetakoak eta badago, ez? Fama hoi azkenean Bazanen, Malerrekan, Bortziritan denek euskara zitzen dutela. Baina zuen herriko egoera ala da, hain euskalduna ala kanpartik ikusten den bezala. Hombre, baita ez, euskara. Da baita ez. Depende. Eta segun baita. Segun ze giro edo zerren ingurun dagoen, jendia, pues, ibiltzen da gehiago edo ibiltzen da gutxiago. Ni, igual, ostatura agertzen nahi zelikan, segun norren hurbilen nagoen, nahi gabe haitzen dut gehiago euskara edo gutxiago. Ta batzutan, niri etzaiten gustatzen, baina nahi gabe erantzen dizuna situazio edo erantzen dizu, erderaz hitz egitea, zera zuri itzen dizute hitz egin. Erderaz, eta nahi gabe, nahi jakin berak badekila, pues, erantzen dizu. Joera, hori ez sortzen da. Bai. Zuen kasuen, Malerrekan herri txiki pila bat daude, zuek Donestebekoak errango dugu zentrokoak zaretela, ez, kapital txikikoak. Zer errango zenuten, herrietakoak sorrasten dutela euskeraz gehiago edo Donestebekoak? Herrietako. Dudi gabe. Garbi. Aitz garbi. Herri txikitan nik uste dut, haunitzez ere gehiago dagoela euskaratasun hori. Osa, Donesteben bai, badago, baina nik uste dut dela gauzat kuadrilka joak idena, ez? Eta, eta herri txikitan azkenin pues, kuadrilka hori nik uste dut dela gehiago familia bat bezala. Osa, azkenin herri txikitan ez daudela inbeste kuadria. Eta gehien bat, nik beti euskara sumatu kiut.
beti, eske beti. Eta Donezdun gainera ginen los sevillanos, entre comillas. O sea, guri deitu digute los sevillanos ze, zematetan erderera pasatu. Aitza uniztan. Eta uste duzu zer ikusia dula aurrek adibidez gurasoak erderaz solasen ikusten duztela? Niri horrek maten dit grazia. Egi, uniztan zaten dire gurasok. Beraien artin erderaz egoten direna, eta gero aurrari iten dute euskaraz. Ta jakinta beraien artin ere badekitele euskaraz. Tenire horrek maten dit grazia. Orduan, hain ongi baldin badik izuz, zeu ez zara... Baitza ez zara ere du, ez? Bai, hortaz. Eta zeba uste duzu badagoela erderarako joera hoi? Puf, nik enuko jakingo. Garai batin prohibitu zen ez eta igual baliteke otxura hori hartu izana erderara jotzeko eta gero beraien artin pues batutan ateitzia erdera zegitxe hori eta deskuidun pasat ja, transmititzen duzun gauz bat. Ez dakit. Ez dakit den bere garaien pues, bueno, izan duziren ez ebekazio horiek eta igual horrek eragin izan aldun edo zer. Eta uste duzu eragin duela azkenean, ba, ikizu bezala, globalizazio puntu ontan gaudela, ba, aurren eta gazten fanak direnak edo idoluako berranta erderazko hizkuntzakin lotzen ditugula, izan daiteke? Zaten alda, eska inbertze gauza zaten aldire egia erran, erore gaur den egunin batzutan maten zeio garrantzi gehiago, kanpoko hizkuntza bateri bertakuri mina, eta horrek, bueno, hori bederen mina maten dira, egia erran. Jakinta guain ere ze pasatu den, baina bueno. Bai, azkenean horrek ere eragiten duela, ez? Gurasoen perspektibatik eta pixkat hezkuntza bideratzeko orduen, ez? Musikai dagokionez, botatzen duzu faltan euskeraz estilo ezberdin gehiago egotia edo musika komertzial diferentiak egotia? Sortzen altu zuzuk nahi baldin baduzu, osea, faltan bota. Zikusten dela gehiago sortzen aldirela. Faltan botaz gero, sortu izanen, osea, arra nahi du, gu gure aldetik adibidez, osea, faltan bota izan bagenu, saiatuko ginen zerbait sortzen. Nik uste dut, faltan bota bezala, ez. Hombre, obviamente, pues, reggaeton bat, ez. Hori nik ederin euskara ez nuke ez nuke nahiko aitio. Ez nuke pasatuko, ez galduko lukelako zentzu guztia. Bai. Orduan, uste duzu euskaraz betetzen direla musika eremu diferentiak eta estilo diferentiak? Bai, gauza da igual, estilo lehen bezain bertzea hitzen. Do, adibidez nik, ez dakit, gaztea eskeia ez dut jartzen. Azte, aspalditik ez dut haitu, igual, bost kanta segidu euskaraz. Edo, ez estilo. Hanei, haunitz inglesa ikusten du, do erdera, ez dakit. Eta horrekin, pues, ez dakit, euskaran musika bai bada, errantzuna, ez da, faltan botatzen, minio bai ongi zarentzen, oinik gehiago zabaltzia iten den hori, bai. Eta zuri nerea gertatu zaizu sekula hizkuntzengatik edo mugak eduki izana zuen taldiakin. Orain dela gutxi pasatu zaigu gainera, bueno, pues herri batin jotzen bukatu genula, bueno, gure repertorioaren 80%a errango nuke euskaraz dela azkenin baditugun kantak erderaz direla itzuki, pues eskapenak edo barrikada nahi okesen doa itere guatalako tranotxe dolako kantak ez, nio gehien bat euskaraz dire. Eta bai gertatu zitzaigula hor bildu zitzaizkigula, pues bueno, kuadrilla pare bat ez, bueno, bat, kuadrilla bat. Eta bertan, pues bueno, persona batzukin, en plan erran ez, joe, raro egiten zitzaiotela dena euskaraz izatea eta berrezkinen como atzera botatzen edo hainbertze euskarai kantatze gati, como que marko genula gehiago erderazko kantak atez, denak ezakitela euskaraz, ez dakitze, eta bueno, nire erantzuna nik uste dut nahiko garbia eta normala izan dut zela, eta izan dut zen, bueno, zuek hasieratik badakizu zein, edo informatu beharko zinakete, zein talde den, ekarri behar duzuena zuen herrira, eta ez baldin bazate informatu hori ez da gure responsabilidadea. Baina olako momentu ere ez dira errexen. Karo, karo, zerraten duzu jo, azkenin gugutatzen duguna da euskal musika gehien bat, erra nahi, lehengo kanta zaharrak, orain guk pixko dena, ez? Popurri bat sortu denen gustuak pixko tukitzeko, eta deskonforme dagona, pues, joan daila ostatura, eski ala da. Bai, edo bertzek talde bat hartu dezala, ez? Hori da. Eta euskal kantak funtzionatzen dute horreinik ere, nola ikusten duzu? Ni orain hasinez berriz ere sumatzen goiti. Egia gu, a ber, guk ez ditugu urte honetz plazan, guatugu 6 urte dola plazan, orduan ez dara ez da igual adibideriko bena guk errateko. Adibidez, gure lehenbizko 3 urteetan edo,
A ber, bai, baziren, bineo, etzen alako pila do. Horain bai hasi garela sumatzen, ez dakit gaztetxoen generazio hau edo elduden gehiago euskal musikara bultzatu bai. Edo zer, bineo, bai hasi direla plazak pixkot berpizten, nere idurin. Nabaritu duzu momentuazetan nola pixka bajoian bezala. Bai, horain dela iru bat urte eta bajo bezala nabaitzen, horain dela lau edo, bineo, guain berriz ere sumatzen du... Iske goiti. Bai, donezteko bestetan aurten abidez, da. Bai, bai. Behin ere ez ikusia, eta ja, hau ja ez bakarrik oititik, behititik baita ere igande eta astenenak plazak betik, no ez ikusi da. Osa, nik ez nuen zautuen ikuste egola. Igandia gainera ostatu berdi gutxak. Ba, lortu dela berriz ere plazara guetazia. Eta zuek ere eskerrona nabaritzen duzue euskal musika jotzian plazetan? Bueno, eskerrona do guri adibidez, pues, estilongatik do, igual eskerrona do, ez da, ongi ateri dela do, nio eskerrona euskara zite bati, eske ez garare, diez talde pleurekin ez gara unizate, kurkumekin adibidez, bai eietu bera Lizarraino edo Gasteizeino, baita Orozkorare bai, pues bueno, eta euskara, pues, bertzea hizkuntza da limazen, zara, arra nahi, hemen azkenean zez, bai, zerra mar dizute hemen. Gehio zan da, ja, igual, pues, musika estil hori buruz da, bila, itzein dugu jendik, ez euskara ziten dugulako. Piskat, solastu dugu malerreka inguru honetan nola ikusten duzen euskara, baino Nafarroara begira, zegoeretan ikusten duzu momentu hauetan Nafarroa eta euskara, lat. Pues, oain pasatu dena eta gero, pues, okerrera indula. Kezkatu hau zaudete? Bai, haula joaten bada gauza mozten, a ber... Hemen gebekarri gelditxuko da euskarazkenin. Hori du, oza, hori da nabari dena gelditxu behar dela, ez dakit nik hori aurre ikusten dut. Iruñera joan eta euskaraz asko ere ez dituzu aditzen, eta ja, Iruñatik behitik suposatzen da asko zere gutiko. Hena ez zelako zibiltzen bineo, azkenin ez da hori, baskofonoa, orduan... Eta etorkizunera begira nola uste duzu izanen dela euskararen etorria edo bilakaera? Olako debekuk segitzen badute txarra, minio, egiten badazaio kontra edo arrenai, erran, ostra, zuek uste duzena, minio, gehiago jendek egiten dugu euskaraz, zordun segituko du euskarak, minio. Afera da, nik uste hau ja ez bakarri Nafarrun, sinoke Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, iparaldik denak izan golukela hor eragin bat. Orduan, Nafarroan zait, bertzetan ez dakit. Igual denak erran nahi, defendiatuko baldin magenu pixkot guria dena ez, igual guainik aniten alduzu... Uste duzu kontzientziazioa falta dela? Kontzientziazio eta gero ere bai, pues, ez dakit duen telebistak, do, sare sozialak, do, inbertzeko indarra, batzutan maten du, pues, euskara ziten duten guzik, ez dut erramar, baina hori, jo, eska ez da egin. Zerran, zeba, atzai gustatu egiaran oain pasatu dena. Baina nahi, oain hola moztia, porque si... Diru laguntza guzik. Bai, hori dena, pues, niri adidez, pues, batzen dit. Bai, aserra razte dizu. Nahi hau dut ez erran, pensatzen ten guzia, zer ba, moztu berko zeinata. Baina ikusten duzu, oi ez, azkenean horrek ere kartzen duela. Bai. Alare, uste duzuen, badagola modua gobernuak nahiz eta agian laguntza hunditzik ez jarri kontzientziazio emanez gero eta mugimenduak emanez gero euskarak bere bidea indezan Nafarroko bertze ere muetan. Bueno, zuk azkenen bazun aukera guti horiek mozten baldin badizute zaila. Nio usten baldin baduzu aukera da, diru laguntza, pues jendik nire ustez aizago ginen do segitu euskara sorazten. Afera da nik uste dut erbai, ja aietu dela puntoaz non euskarari hartu zaiola zutarren nahi, nazka, binon... Gorroto moduko bat. Bai, eta ja nik uste dut hartzen diozun momentutik hori igual dule jazte diru laguntzan baten duzun, ja... Inbaldin badiozu, ja barrerara bat jarri baldin badiozu, ez dut uste norberari ateko zaionikan nahi dut. Nero beti izanen direla estepziuk, minon... Bai. Ez ki oso subjetiboa da eta aiz relatiboa, ze pertsona bakotxa mundu bat, eta... Bai, hori da. Bai, azkenen ez dela errexea, ez? Hori da. Baina aukera balin bat zinuten ametsu bat edo euskarari dagokionez, etorkizuneko ideia bat egiteko, nolako ideal bat egiteko, nolakoa izanen zen Nafarroa?
edo zer beharko luke. Euskarak ere, bai, ez, hori da gure arbasotatik daukagun zerbait ere, eta euskarakin, oza, hori dudari gabe. Eta zuek edukiz gero erramientak, zer aldatuko zenuten euskarak edukitzeko bertze bide batzuk eta zabaltzeko Nafarroko lau haizetara? Bueno, musika uzantak, pues hemen dikampora hitzia gure euskal musika. Euskotzaiatu gara bino, ez, gainekun, nik uste dut norberariate bartzaiola. Azkenin behartzen baduzu, gero eta gorroto gehiago sortu behar duzu. Eta ez behartzutare, ez bat, ez bat lima zaio ateratzen, pues, bueno, nik uste dut garbi dagoela zer den gertatuko dena. Baina, bederen, ibiltzen dugunari, utzi. Hori da, utzi. Hori da, bekarrikan, osea. Eta ibiltzen dugun horiek, ibiltzen segitzea. Hori da. Hori da importantena. Ederki, bueno, ba, plazera hundi bat izan da, unai eta nerea zue gure artean egotia. Eta musika munduan inguruan, ba, aztama lerreka inguruan hitz egin dugu. Eta nahi duzuen arte, mi esker, biei. Eskerrik asko zuri. Eta zuei ere ikusentzulen, mi esker horre egoteagatik, plazera hundi bat izan da. Eta dakizuen bezala, segi euskaraz mintzatzen, eta laister arte. Ibili bizkor.